Badaude programa batzuk badakizue, ez? Institutuetara joaten dira mentoreak eta saiatzera neskak STEM arloetara erakartzera, ez? Eta hor, pixkat ikuspuntua izan hori da, begiratu ze guaia den zientzia eta teknologia, begiratu ze referente guaiak ditugun, ez? Zientzian eta teknologian ze emakumezko referenteak ditugun, beraz, etor zaitezte, ez? Neskei mezu hau bidali nahi zaie programa horien bitartez. Zer da gertatzen den, gero zenbakietara goaz, eta ikusten dugu, jarraitzen dugu ikusten, zenbakiek bere horretan jarraitzen dutela, ez? Ingeniaritzak mutilez josita daude, justo atzo egon nintzen Bilbon, eta Bilboko eraikinarekin flipatu nuen, dena zen, zegoen hor kristalera oso handi bat, eta kristaleraren beste aldean zeuden ingeniaritzakoak. Eta zegoen mutilez josita gela, ez? Hau da, zenbakiek jarraitzen dute bere horretan, eta zenbakiek bere horretan jarraitzen dutela ikustean, egin ohi dena da, neskei egotzi horren ardura, ez? Eta esan, ez dira etortzen, ez? Matematikek segregazio funtzio bat betetzen dutela, ez? Gizarteak esaten duelako disiplina horretan erraz moldatzen direnak geinuak direla, eta zailtasunak dituztenak estigmatizatzen dituztelako. Baina ez dituzte bakarrik zailtasuna dituztenak estigmatizatzen, ez? Ze, esan dugun bezala, izaera humanistagoa edo sozialagoa duten karrerak hautatzen dituzten pertsona talentudunak edo etiketa hori dutenak ere estigmatizatzen ditugu, ez? Edo ditu gizarteak. Orduan, ondorioz, zer da gertatzen dena? Hartzen ditugula erabakiak ez gozamenaren arabera, ez plazeraren arabera, hau da, ez gustatzen zaigunaren edo ez zaigunaren arabera, baizik eta errendimenduaren arabera. Onak bagara, ibilbide zientifikoa hartu behar dugu, eta, on etiketa hori edo talentudun etiketa hori ez badaukagu, beste bide batzuk hartu behar ditugu, ez? Orduan, honek egiten duen gauza bat da, matematikarako talentua dikotomizatu eta esentzializatu, ez? Ematen du matematikarako talentudun bezala jaiotzen garela edo ez, baina ezin dugu ezer egin guk talentu hori eskuratzeko, ez? Da zerbait innatoa, horrela saltzen digute, ez? Orduan, genero estereotipoak dira, dakizuen bezala, fijo dakizuela zer diren, gizonei eta emakumei esleitutako ezaugarriak eta jarrerak, ez? Desberdinduta daudenak, historikoak dira eta sozialki eraikiak dira, ez? Estereotipoak. Bai, sozialak dira, leku desberdinetan daude estereotipo desberdinak. Baina, hala eta guztiz ere, nahiz eta izaera soziala duten, egiten dutena da maskulinitate eta feminitate hegemonikoak naturalizatu eta biologizatu, ez? Hau da, ematen du, emakume izateagatik ezaugarri eduki behar ditugula, eta bestela hor dagoan normalidade bat, eta gizon izateagatik beste ezaugarri hauek eduki behar ditugula, ez? Etortzen zaizkizue ezaugarri batzuk, adibidez, emakume izatearekin lotuta daudenak? Ez zitzaien eta gurasoen uste estereotipatu batzuk jarri izkizuet hemen,
Adibidez, hezitzaileek eta gurasoek pentsatu dituten gauza bat da, mutilek neskek baino matematikarako gaitasun handiagoa dutela berez, naturaz, bai? Eta badaukate ere tendentzia bat mutilen gaitasuna gehiegi balioestekoa eta neskena gutxiestekoa, bai? Pentsatzeko neskak ez dira gai izango, mutilak honek fijo ondo egingo duela, bai? Eta gero, arrakasta eta porrotei ere kausa desberdinak esleitzen dizkiete. Adibidez, neska batek arrakasta daukanean, zer da pentsatu duguna? Matematikan nota oso onatera du, zer da pentsatzen duguna? Neska hori nolakoa da? Pentsatu dugu langilea dela, ez? Nota oso onak ateratzen ditu, enpoionaga delako, edo langilea delako, ez? Mutil batek oso nota onak ateratzen dituenean, ze pentsatzen dugu? Azkarra dela, ez? Talentua daukala. Eta porrotei dagokienez, neska batek porrote egiten duenean, pentsatzen duguna da, zailtasunen baduela, eta mutil batek porrote egiten duenean, alferra dela, edo heldutasuna falta zaiola, bai? Orduan, desberdin irakurtzen ditugu nesken eta mutilen ekintzak, matematikekin lotutakoak, ezta? Taldearekin lotutako estereotipo negatibo bat existitzen denean, kasu honetan adibidez, nesken kasuan badago estereotipo bat esaten duena, berez mutilak beraie baino hobea direla matematiketan. Orduan, hori existitzen bada, nik egin dezakean zerbait mehatxu hori saiesteko da matematikarekiko indiferentzia performatu. Hau da, esan, ni aldentzen banaiz matematikatik emozionalki, esaten badut niri matematikak ez zaizkit interesatzen, ez dut horrekin zerikusirik izan nahi, estereotiponik ez dit hainbeste eragingo. Orduan, aldentzen naiz mehatxu hori saiesteko. Estereotipoaren mehatxu hori saiesteko. Eta beste fenomeno bat identifikatu dana nire ikasleen artean da genero faltsutasunarena. Genero faltsutasuna gertatzen da, adibidez, matematikarako talentua mutil batek performatzen duenean, esaten du, eske ni ona naiz, niri erraz egite ditut matematikak, horrek oso ondo enkajatzen du maskulinidade hegemonikoarekin, horrez dago arazorik. Baina, neska batek hori egiten duenean, doanean, talentu hori performatzen duenean, hor feminidadearekin txoke badago, talka badago. Zergatik? Feminidadearekin lotuta dauden arau batzuk hausten dituelako, adibidez, apaltasunaren araua. Eta hori, eta gainera askotan zigortu egiten da hori egiten denean, ez? Hau da, neskari izaten zaio, zuk notan atera duzuen poiona bazarelako, ez flipatu, ez? Hemeretzigarren mendearen lehenengo erdialdean, eraldaketa sozial eta ekonomiko batzuk eman zirelako, klase ertaineko feminidadearekin lotutako ideal berriak garatzea ekarri zutenak. Eta ideal horiek bazeukaten heteropatriarkatuan eta sexismoan sustraia. Eta ideal horiek, horrekin lotuta garatu ziren diskurso zientifiko ugari, emakumeek eginkizun zientifikoetan parte hartzeko ezintasuna frogatu nahi zutenak. Kontua da, hasten bagara aztertzen diskurso zientifiko horiek, badira nahiko, gaur egun nahiko ridikuloak. Adibidez, garai hartan esaten zen, 19. mendeetan esaten zen, adibidez, emakumeek ezin zutela zientzia egin, ze egingo balute hilerokoak ondo funtzionatzeari utziko liokeela, beraien hilerokoak
obarioak txikituko litzaizkiekela, eta ondorioz ama izateko gaitasuna galduko luketela, edo bizarra hasiko litzaikela, edo ondo ikusteari utziko lioketela, eta betaurrekoak eraman barko lituzketela. Hau da, maila hori zen, diskurso zientifikoaren rigurosiade maila hori zen, bai? Orduan, klaro, gaur egun entzuten ditugu argudio horiek, eta barregarriak iruditzen zaizkigu, patetikoak dira. Baina, gaur egun indarrean dauden genero estereotipoen oinarria hain zuzen ere dira argudio horiek, argudio zientifiko horiek. Bai, orduan, garrantzitsua da, klasean, eskoletan, genero estereotipo hauek lantzea eta deseraikitzea, baina garrantzitsua da ere, agerian ustea zein den jatorria, zein den oinarri zientifikoa estereotipo horiena. Bai, zen nolabait, oinarri zientifiko horren izaera erridikulo horrek balio dezake, pixkat indarra kentzeko edo putza kentzeko gaur egun indarrean dauden estereotipo horiei ere, ez? Behaketa egin nuenean, beste gauza batzuk ere ikusen nituen. Adibidez, konturatu nintzen, mutilek parte hartzen zutela gehiago, baina baitere askoz ikusgarritasun handiagoa zutela, niretzat. Nik askoz gehiago ikusten dituen mutilak neska baino. Adibidez, ikasten ditut askoz errazago, bueno, nik eta jende gehiago, ikasten ditut askoz errazago mutilen izena neskenak baino. Eta gogoratu ere bai, gogoratzen ditut luzaroagoan, ez? Zergatik gertatzen zait hori? Lehenengo egiten dudana, beti talde berri bat ezagutzen dudanean, delako, ikasiko dut ez dakin horren izena, ez dakin horren izena, ez dakin horren izena, kontrolpean mantentzeko. Eta hasten zaidanean, apur bat alborotoa sortzen esateko, Mikel, Isildu, edo ez dakin hor, ez dakin zer. Eta normalean dira mutilak, eta horregatik ikaste ditut oso ondo bereien izenak eta euskat oso kontrolatuta. Horrek zer esan nahi du, nik askoz gehiago begiratzen direla, askoz ikusgarriagoa direla niretzat. Eta horrez gain, bereien matematikarako talentua ere errazago identifikatzen nuela konturatu nintzen. Zergatik, besteak beste, askoz gehiago erakusten dutelako publikoki. Adibidez, problema bate bastea lortzen dutenean, ospatzen dutelako klase guztiarekin, eta neskek hori askoz modu intimoagoan. Nintzen taldean lan egiten zutenean, talde lanaren banaketa generizaturako joera zegoela. Honekin zer esan nahi dut? Tokatzen zenean egitea zerbait, jarrera proaktiboa erakustea albidetzen duena, adibidez problema bate bazten ari garenean, edo puzzle batekin ari garenean, puzzle bate bazten ari garenean, hor mutilak zeuden atope. Ez dakiz zer, piezak, ez dakiz zer, problema bazten. Baina gero, ari ginenean adibidez material didaktiko bat aztertzen taldean eta idazkari lan egin behar da, jaso behar dira datu guztiak, idazkari lan hori nork egiten zuen? Neskek. Orduan, lan produktiboagoak mutilek egiten zituzten, batez ere, lan erreproduktiboagoetan neskek askoz protagonismo handiagoa zeukaten, hori ere ikusi nuen. Eta, honekin lotuta, parte hartzearen kontu honekin lotuta, duela urte batzuk, ikerlari batzuek egin zuten ikerketa bat hainbat ikasgelatan, hainbat ikasgela aztertu zituzten, bai? Eta ikusi zuten hor ze gertatzen zen, parte hartzeari dagokionez, eta neurtu zuten baita ere matematikarekiko jarrera, neskena eta mutilena. Eta bere zituzten gelak bitan, alde batetik zeuden gelak zeintzuetan mutilek jarrera baikorragoa zeukaten matematikarekiko, eta bestetik zeuden gelak genero desberdintasunik gabekoak. Guzti zeukaten, ez zegoen desberdintasunik genero aldetik matematikarekiko jarrerari dagokionez. Eta ezaugarritu zituzten talde horiek.
Orduan hor, ikusi zutena izan zen, mutilek jarrera baikorragoa zuten taldeetan, ohikoago zela irakasleek ikasleen akatsen azpimarra egitea, batzutan sarkasmoa erabiliz, klase dinamika behinena talde handia izatea, hau da, egotea arbelean problemak ebazten, egon beharrean igual taldeka lan egiten. Irakaskuntza moduaren oinarria zirela irakaslearen azalpenak eta zuzenketak eta bakarkako lana, eta parte hartzea ikasle bolondresen eskusten zutela. Adibidez, arbelean problemak zuzentzeko, nork atera nahi du, eta ateratzen zen atera nahi zuena eta zuzentzen zituen problemak. Orduan, beraiek ondorioztatu zutena izan zen, irakasteko modu horrek lotura izan zezakela giro lehiakorrekin eta horrek ezinegona eragin zezakela ikasleengan, batez ere ikasle neskeengan. Eta aldiz, matematikarekiko jarrera desberdindurik ez zegoen eskoletan, osea, klaseetan markatu, ikasleenganak ikusi zuten ikasleenganako kritikak ez direla hainoikoak, huts egitea ez zela zigortzen, gehiagotan ematen zirela ikasleen eta irakasleen bakarkako hartu emanak, eta parte hartzea modu aktiboagoan erregulatzen zutela irakasle horiek. Orduan, esandako guzti honetatik ondorioztatu zuten, nesken matematikarekiko jarrerak hobera egiten zuela, irakasleek ikasleak zigortzen ez dituztenean, ikaslei banakako arreta eskaintzen zaienean, eta gelako parte hartzean esku hartzen dutenean irakasleek. Da disrupzioa, hau da, gatazka egoera, gatazkatsuak sortzea ikasgelan. Orduan, zer da gertatzen dena gatazkari dagokionez? Ikerketek diote eta nik ere hori bizi izan dut ikasgelan, normalean mutilek sortzen dituztela egoera disruptiboak ikasgelan, neskek baino gehiago, baina aldiz, neskei gehiago eragiten diela disrupzio horrek. Hau da, antsiedade matematikoa gehiago igotzen da nesken kasuan egoera disruptiboak ditugunean eskoletan. Hori gertatzen da neska ikasleen kasuan eta baita ere neska emakumezko irakasleen kasuan. Emakumezko irakasleek antsiedade gehiago pairatzen dute disrupzioarekin lotutakoa. Zergatik gertatzen da hori? Hipotesi bat da, emakumezko irakasleen ikasgeletan jarrera disruptiboagoak egotea. Zergatik? Adibidez, badagolako tendentzia bat emakumeei gizonezkoi bezainbesteko autoritaterik ez aitortzeko. Hori ere lotuta dago, lehen aipatu ditugun estereotipo eta rol horiekin. Zer egin dezakegu nesken partaidetza areagotzeko matematika ikasgelan, edo parte hartze eredua inklusiboagoa izan dadin. Egin dezakegun gauza bat da, talde handian gaudenean parte hartze kuotak kontrolatu, eta horietan esku hartu. Utzi beharrean dena ikasle bolondresen esku, irakasleak berak erabaki parte hartzeak nola funtzionatuko duen, eta saiatu hori orekatzen. Beste elementu bat lagundu dezakena da, harremanak talde txikietan ardaztea. Ze horrek eragin dezake, lagundu dezake talde handian parte hartzera ausartzen ez diren ikasleek parte hartzea. Hemen talde handi honetan parte hartzera animatuko den ikasle kopurua edo launaka jartzen bagara parte hartuko duen ikasle kopurua oso desberdina da. Hemen parte hartzea asko zailagoa da. Orduan, ohitzen bagara taldetan lan egitera, horrek erraztuko du askoz jende gehiago izatea taldearen parte.
asko laguntzen du irakaslea ez egotea hemen iskina batean ikusten hemendik, bueno, dena dago kontrolpean, dena ondo baizik eta sartzea hor taldean eta joatea mugitzea taldez talde, ondo fijatzea talde dinamikak zeintzu diren, genero desberdinkeriak hautematen baditugu taldetan zenbaten dira eta pila bat, horiek identifikatzea eta lantzea taldekoekin, hau da, egon behar gara oso gertu ikasleen gandik, ez? Hori ere, dago lotuta elementu estrukturalekin, dago lotuta ratioekin, zenbaterainoko arreta pertsonalizatua eskain dezakegun ere askotan, ez dago guztiz irakaslearen esku, baina bueno, horrantz joatea garrantzitsua da. Eta gero adibidez, ni egiten hasi nahi zen gauza bat, eta lagundu dezakena da, adibidez, matematikan problemak ebazten ditugunean, edo orokorrean taldean lan egiten dugunean, edo zein irakasgaitan, elkarzaintzarako arau batzuk pentsatzea. Bai? Arau hauek pentsatu beharko lituzkete ikasleek beraiek, ez? Hau da, zer gustatzen zait taldean lan egiten dudanean, zer ez zait gustatzen taldean lan egiten dudanean. Bai? Adibidez, gure kasuan egiten dugu hori problemen ebazpenarekin. Zer gustatzen zait problemak ebazten ari nahi zenean taldean, zer ez zait gustatzen. Orduan hor, ikasleek botatze dute zerrenda bat, eta hor, irakasleak berak ere eman dezake bere iritzia eta jarri ditzake berari gustatzen zaizkion eta ez zaizkion gauzak. Bai? Adibidez, hor asko ateratzen den gauza bat da, zer ez zait gustatzen? Problemak ebazten ari garenean ondokoak emaitza txibatzea. Ez? Lehenengo egiten duenaren erritmoa jarraitu behar izatea. Hain zuzen ere parte hartzearekin lotuta, lehen esan dizuet ikaslei eskatu niela matematikako irakasleak deskribatzeko, ez? Deskribatu zizkiaten pila bat irakasle, 580 irakasle inguru. Bai? Eta hor, aztertu nituenean deskribapen horiek konturatu nintzen, batzutan ikasleentzat parte hartzea zela, hau da, klasean parte hartu beharra zela elementu positibo bat, eta beste batzutan ez. Noiz zen positiboa parte hartzea? Gelako giroa konfiantzazkoa zenean. Baina, gelako giroan tentsioa zegoenean edo ezinegona zegoenean, hor, gainera, irakasleak parte hartzera derrigortzea, hori zen elementu negatibo bat, ezinegona beldurra sortzen zuena. Zergatik, askotan, matematikan gertatzen den gauza bat delako, huts egitea zigortu egiten dela. Huts egiten dugunean, zerbait gaizki esaten dugunean, adibidez, irakasleak barre egiten digu, erridikulizatu egiten gaitu. Hori, gehiago edo agresibitatez erantzuten digu. Hori, gehiago gertatzen da matematikan beste edozein irakasgaitan baino. Bai, eta horregatik hitz egingo dugu pixkat huts egitearen inguruan. Bueno, kontua da, huts egiteari agresibidadez erantzutea edo huts egiteari zigorraren bitartez erantzuteak inpaktu handiagoa duela neskengan. Zergatik da hori? Bueno, sozializazioaren ondorioz, ez? Neskok ikasten dugu aintzat hartuak eta balioetsiak izateko, ondo eziak eta apalak izan behar garela, arauak errespetatu behar ditugula, perfekzioa adierazi behar dugula, edertasuna adierazi behar dugula, ez? Eta bitartean mutilei askoz gehiago onartzen zaie anabasa, askoz gehiago onartzen zaie imperfekzioa, ez? Eta horrek huts egitea bitatzerakoan bentaja ematen die, ezta? Orduan, klaro, huts egitea zigortzen bada, inpaktu hori desberdina izango da nesken eta mutilen kasuan, ez? Ez teko modu horrengatik. Ikasleen narratibak aztertzerakoan, inpaktu desberdin du hori oso agerikoa egin zitzaidan, eta bereziki, esan dizuelen, zientzialari batzuk ere elkarrizketatu nituela hasieran, zientzialari horietako batek esaten zian bere tesia egiten ari zenean, fisikan egin zuen berak tesia, eta tokatzen zitzaionean bere lana aurkeztea jendearen aurrean, beste zientzialari batzuen aurrean, horrek ezinegon handia eta ziurgabetasun handia eragiten ziola, ez? Eta horretaz hitz egitean, berak aipatu zian iruzurtiaren fenomenoa.
zuela. Bueno, definitu zuten lehenengo aldiz esan bezala 70. hamarkadan, bi psikiatrak, Clance eta Inbes deituriko bi psikiatrak, eta beraiek esan zuten, iruzurtiaren fenomenoa dela esperientzia emozional bat, iruzurti intelektuala izatearen sentsazioa eragiten duena. Hau da, bazaude gizartean garrantzitsutzat hartzen den leku batean, lanpostu batean, ez? Iruzurtiaren fenomenoak eragiten duena da, pentsatzea ez duzula leku horretan egotea merezi. Ez arela behar besteko adimentsua, behar besteko azkarra. Eta hortaz, kasualiadez iritsi zarela leku horretara, eta zaude denbora guztian beldurrez. Zea noiz deskurrituko ote duen zure jefeak edo zure inguruko jendeak, ez duzula hor egoteko balio. Hori da, iruzurtiaren fenomenoak eragiten duen sentsazioa. Kontua zein da, esan bezala, psikiatra batzuek definitu zuten lehenengo aldiz termino hau, eta badago arrisku bat termino hau modu individual batean irakurtzekoa, ez? Orduan esatekoa pertsona hori, iruzurtiaren fenomenoa daukazu, joan psikologora edo, ez? Egin terapia, ez? Orduan, horrekin lotuta, Madi Briz izeneko soziologa batek esan zuen, kontuz, iruzurtiaren fenomenoa ez da norbere urritasunen ondorio. Ez da nik autoestima bajua daukadala edo ez daukadala nire buruarengan konfiantza, baizik eta hartu behar dugu kontuan testuinguru soziala eta politikoa, ez? Hau da, estemarloan, batez ere, emakumezko gazteak badira iruzurtiaren fenomenoa sentitzen dutenak, hori klabe politiko eta sozialetan irakurri behar dugu, ez? Ez da nahikoa esatea, emakume gazteak terapiara, ez? Orduan, hutsegiteari beldur honek, beldur areagotu honek, zer da eragiten duena? Nik identifikatu ditudan bi ondorio edo bi erreakzio dira gainzama alde batetik, hau da, hutsegitea saihesteko egiten dugu egin beharko genukena baino lan askoz gehiago, zamatzen dugu gure burua horre dakarren guztiarekin, horre dakarren ansiadarekin, estresarekin, ez? Edo, kontrakoa, beste erreakzio posible bat da, zerbait gaizki egiteko aukera hori horren aurrean egin gabe geratzea, ez errez egitea, paralisia. Eta paralisia, bai bat eta bai bestea ematen dira askoz gehiago nesken eta emakumeen artean. Orduan, zer gauzpotzen ditu hutsegiteari beldurra eta paralisia bezalako fenomenoak? Nik identifikatu dudan elementu bat da hain zuzen ere hutsegitea zigortzea. Hutsegitea zigortzen dugunean horrek eragiten du konfiantza eraiki ordez, konfiantza deusestea, suntsitzea. Ondorioz horrek eragin ditzake bai gainzama, bai paralisia. Hutsegiteari beldurra areagotuko da. Eta beste elementu bat da abiadura testak. Abiadura testak agertu dira pila bat matematikako irakasleen deskribapenetan, batez ere lehen hezkuntzan. Adibidez, biderketa taulak ikasteko, biderketa taulak ikastea abiadura testen bitartez eta horrelakoak. Orduan, test horiekin lotuta agertzen diren elementu batzuk dira, adibidez, abiadura, lehiakortasuna, ansiedade matematikoa, ikasle asko kontatzen zidaten ansiedade handiarekin oroitzapen hori, abiadura testen oroitzapen hori. Eta baita ere sustatzen du matematikan ona izatea dela matematika azkar egitea. Sineskera hori indartzen du. Eta, elementu guzti hauek genero ikuspegitik esanguratsuak dira. Zergatik? Giro lehiakorren edo abiadura testen ondorioz, normalean neskek ansiedade matematiko handiagoa sentitzen dutelako. Egin beharko genukena da, hutsegitearekin lotutako esperientzia positiboak eskaini ikasleei. Hau da,
ikuskera hori aldatu, ez? Osea, hutsegitea ekiditeko zerbait izatetik, izan, habitatzen dakigun zerbait, ez? Orduan, horretarako zer egin dezakegu? Bueno, nolabait irakasleok transmititu beharko genuke hutsegiteari begiratzeko modu baikor hori, ez? Eta horrekin lotuta badaude ebidentzia zientifikoak, ez? Hutsegiteekin lotutako mekanismo neuronalen inguruko ikerketek diote, hutsegiteak konexio zientifikoak ez, sinaptikoak eragiten dituela burmuinean. Hau da, huts egiten dugunean gure burmuina hazten da. Bai, gure burmuinaren hazkuntzarako behar ditugu hutsegiteak, behar dugu hutsegin. Bai, hortik hazten dira gure eskema mentalak, gure burmuina fisikoki ere hazi egiten da. Bai, orduan, informazio hori ikaslei helaraztea garrantzitsua da. Osea, ikaslei adieraztea, hutsegitea ondo dago, ze behar dugu ikasteko. Bai? Baina, diskursotik haratago joan behar gara baita ere. Osea, bakarrik esan da, lasai hutsegitea ondo dago, ez dugu ezer aldatuko. Zergatik, ze siniskerak ez ditugu hitzen bitartez aldatzen, esperientzien bitartez aldatzen ditugu. Bai, orduan, eskaini beharko dizkiegu ikasleei, ekintzak, zeintzuetan hutsegitea ez den elementu negatibo bat izango. Bai, orduan, horretarako, arreta eskaini beharko diegu jardueren diseinuari, eta baita ere, nik proposatzen dut, arreta eskaini beharko geniokela metakognizioari. Bai? Orduan, jardueren diseinuari dagokionez, matematikaren kasuan, nik proposatzen ditut zoru baxuko eta sabai altuko problemak. Bai, zer dira zoru baxuko eta sabai altuko problemak? Badira, problemak bat ditzakegunak esplorazio baten bitartez hasita. Bai? Hau da, problema ebazten hastea erraza da, horregatik da zoru baxukoa, erraza da sartzea probleman, baina gero ebaztea zaila da. Osea, problema izaera mantentzen du, baina modu eskalonatuan egiten ditugu problema horiek. Horrekin, zer da saihestu nahi duguna? Paralisia. Igo behar dugun lehenengo eskilara hemen badago, errazagoa da esatea bani, horrezin nahi zigo, baina lehenengo eskilara hemen badago, nahiz eta gero horra iritsiko garen, errazago iritsiko gara horra gora, ez? Hori esan nahi du zoru baxuko eta sabai altuko problema, gero adibidea jarriko dizuet. Eta metakognizioarekin zer esan nahi dut? Metakognizioa azkenean da, kontziente izatea, problemak ebazten ari garen bitartean gure burmuina non dagoen. Bai? Eta horretarako lagun dezake gure buruari pausuak markatzea problemak ebazten ari garenean. Bai? Esan beharrean ebatzi problema hau eta suerte, esatea. Bueno, bale, ikastean norbere buruari laguntzen erronka horiei aurre egiten, ez? Eskatu beharra nire buruari hasieratik ona igotzeko, eskatuko diot lehenengo nire buruari, lehenengo ulertu behar dut zer den egin behar dudana. Orduan, tarte bat eskainiko diot horri, ulertzeari. Orain, pentsatuko dut, ze estrategia erabili dezakedan problema ebazteko. Eta diseinatuko dut estrategia hori, marraztuko dut, eskema bat egingo dut, pentsatuko dut horretan. Eta gero ja, saiatuko nahi zebazten. Baina nire buruari lagunduko diot pausuz pausu joaten. Hori da metakognizioa, horretaz ari naiz metakognizioa ari naizenean. Orduan, hemen daukazue zoru baxuko eta sabai altuko problema bat. Adibide bat, orain ez dugu ebatziko, baina hau da lehen hezkuntzarako pentsatutako problema bat, 7-11 urte bitarteko umeentzako. Orduan, hor dauzkazue lehenengo egun zenbaki naturalak, eta aurkitu behar da, baieztapen horiek jarraituz, aurkitu behar da, zein den baieztapen horiek guztiak betetzen dituen zenbakia. Orduan, problema esplorazio batekin hasten da, zergatik egin behar dugun bakarra delako, joan ezabatzen baldintzak betetzen ez dituzten zenbakiak. Orduan, bagoaz ezabatzen, eta iristen gara 35 zenbakira. Baina ez da hor bukatzen problema, gero esaten dizu, 8 baldintzak horietako 4 ez dira beharrezkoak. Berdin-berdin ebatzi dezakegu problema 4 baldintza horiek gabe. Zeintzu dira beharrezkoak diren 4 baldintzak eta zeintzuk ez. Daude 8, 4 ez ditugu behar. Bakarrik 4rekin aurkigan ezak zenbakia. Orduan, aurretik egindako lan horrek, koloreekin egindako lan horrek guztiak, laguntzen digu pentsatzen problema nagusia da azpikoa, ez da goikoa, zein da zenbakia. Baina galdera honek
lagundu digu hau pentsatzen, horregatik hori da zoru baxukoa izatea, ez? Astea errazten duten galderak egitea ikasleei, bai? Orduan, zer da gertatzen dena, zer da tesian ikusi dudana, ikaslei eskaintzen dizkiegunean mota honetako problemak, eta laguntzen diegunean metakogniziorako estrategia garatzen, paralisiari aurre egiten laguntzen diegu. Adibidez, nik aztertu nuen zer gertatzen zen matematikako azterketan. Bukaeran egiten dugu azterketa bat, eta aztertu nuen zer gertatzen zen problema konkretu batean. Eta ikusi nuen, neska batek ere ez zuela utzi gutxi problema. Gogoratu esan dugula paralisia ohikoagoa dela neskengan, hau da, zerbait gaizki egiteko aukeraren aurrean egin gabe uzten dugu hori. Neska guztiak saiatu ziren problema ebazten. Guztiek ez zuten lortu, askok 0 atera zuten problema horretan, baina guztiak hasi ziren. Orduan, paralisiari aurre egiteko bide bat izan daiteke hori, problemak modu honetan diseinatzea eta problemen ebazpena modu honetan lantzea. Eta hor jarri dizuet, hori problema hau ez dut nik asmatu, hau dago hartuta Enrich Maths deitzen den leku batetik, Cambridge Unibertsitatekoa da, eta besterik gabe, noizbait tokatzen bazaizue behar dituzuela buruketak lehen hezkuntzarako eta badaude lehen hezkuntzakoak, bigarren hezkuntzakoak pila bat. Horietako asko daude dira zoru baxu eta sabai altukoak, orduan, nahi bauzue hor daukazue iturria. Eta, ja bukatuko dugu, baina aipatu nahi nizuen, esandako honek guztiak badaukala nolabaiteko isla hezkuntza lege berrian. Hezkuntza lege berrian lehenengo aldiz matematikako ardatzen artean sartu dute gaitasun sozioafektiboa, ez? Edo abielezia sozioafektiboak. Hau da, kompetentzia matematikoa egituratzen dituzten 5 ardatzetako bat da abielezia sozioafektiboa. Eta hain zuzen ere, hutsegitearen trataera, hutsegitea tratatzen dugun modua, kognizioa eta afektua lotzen dituen elementu bezala agertzen da kurrikulumean. Adibidez hemen, ez? Eta genero estereotipoekin lotuta ere agertzen da, ez? Hori, hutsegitea normalizatzea ikasketa prozesuaren parte bezala. Besterik gabe interesgarria iruditzen zait matematikarekin lotuta egon diren aldaketa batzuk kognizioa eta afektua lotzen dituztelako eta beste kontu batzuengatik. Labur bilduz zer esan dezakegu, zein da hitzaldi honen ondorio nagusia? Ondorio nagusia da kontua ez dela neskei eskatzea matematikara gerturatzeko, baizik eta STEM hezkuntza eraldatzea, hezkuntza hori inklusiboagoa izan dadin, ez? Aldaketak eman behar ditugu STEM proposamenean, ez ditugu neskak aldatu behar. Orduan, ze gauza aipatu ditugu horrekin lotuta? STEM disziplinak beste disziplinekin parekatu behar ditugula eta hierarkiak saihestu behar ditugula, STEM hezkuntzarekin lotutako genero estereotipoak identifikatuta desereiki behar ditugula, partaidetza eredu inklusiboa behar ditugula, eta hutsegitearen aintzatespena eman behar diogula STEM hezkuntzan, eta lehiakortasunari eman ohi diogun leku hori eman zaurgarritasunari.